hartzeagatik, lehenengo gauza ez duen espero ere egiten hainbeste jende bizitzalik emetikan, jaz, erdi aztutan egon. Eta, bueno, eskertu nahi nuen, bereziki urte guzti hauetan, banekin ondan maztia eta gerra guztia aguantatu dut semiei. Eta, bueno, behai eskerrak egota izan deulako aurrean momentu txarrenetan. Eskertu nahi nien baita familikoei, amari, aitari, izebak, arrebak, idazten eta bisitetan, kilometroak egiten egon zareten guztietan. Laguntza morala, laguntza ekonomikoa, laguntza akademikoa, denekin eskaini diazue eta benetan eskertzen zuen. Barkamena eskatu nahi zuen ere dakaten shock egoeragatik. Torri nahi eta beste aurpegi batzuk ezautzi ditut, baina ez dakizziatik gaztetxo zialako, beste batzuk esaldatuta ikusitut, beste batzuk betiko bezala. Baina hoxe ezan, garrantzitsuna. Goatu hasi nahi du ere, aste honetan ere beste sareka bat izan dut, eta eskualdeko binde eman dugu ere kartzela, eta horrek goatu hasi du, guaindikan borroka guzti honetan sartzea eman zuen arrazoiak hor mantentzen diala, eta jarraitu behar deula, egunero, bakoitza gure markon aldeun aspektutik, lan pixkat iten ez, hau aldatzeko alik eta azkarren, eta preso guztik etxea egarri arte. Eta aztu gabe ere, bakite beti daudela nekin kartzelan ondako batzuk, eta gaur goizen beste batzuk utzitut, kidei ere eskertzea, behaien laguntza. Kartzelan, kalen bezala egun guztik izkialako berdinak ez, eta batzutan bajuz zaudenen, bizkarreko bat, o txiste bat, o bakizukide batek diferentzi guztia eteulako, eta benetan eskertu behai guzti hori ez. Eta azte zaintzikiten gauz asko, eguiko ditut burun, pentsatu emilia aldiz, esango nuken, eta guain txuri gatu naiz. Oseak, azkenekoz goatu hazi baitare, bilagonan zizurkien, Tolosan, eskualden, Euskal Herri guztik dauden preso guztik, eta hau gehien sufritzen nahi dian familiarrak, guain dikan gatazka honen ondorioak bizitzen nahi diala, eta lan behar dela bialatzen. Eta azkenekoz, ez duen aipatu gabe dutzi nahi, Euskal Herritik, kanpo nahizen lepoa honetan, herri honen alde bizitza eman duten bilagonatarrak ez. Aristaran eta Zarakain dian beratu zaizkigu, eta beraientzako, beren senidentzako, benetan, esarka daik.